Ikasturte amaiera heldu da, eta Jardun Euskara Elkarteak kudeatzen dituan zerbitzu ezberdinek oporrak hartuko dituzte irailera arte. Ikasturte amaiera honekin, Bergarako herrixai eskertza berezi bat luzatu nahi dotzagu. Bai, zuei. Azken hilabete hauek guztiontzako ezberdinak izan dira. Aldaketa handia gure egunerokoan, eta honek ekarri dituan egoera ezberdinei aurre egin dotzau danon artean. Egoera honek ez gaitu atzian laga. Beste dinamika batzuk erabiliz, familia askoren onduan egonga, gertutasuna sentidu dugu eta indakoan inguruko eskertza handia izan da. Euskaraz eta aisialdiaz gozatzen jarraitzuko dugu. Eskerrik asko Bergara. Zaindu eta irailean indar berritsuta bueltauko ga, aisialdian euskaraz gozatzen. Jarraitzuko